Bueno, azkenean geuretik, hori, irerik esan moduan, kantu batzuk geuk sortutakoak dira, letrak bebai, orduan geuretik, gero trikitixia bada geure musikia esango dugu, orduan, hori, geure sustarretatik datorren musikia, eta gero geuretik, jentiari nahi dotzauna eskaini, eta hortik, hori baina. Herrira heldu jendea bero-bero, gutxiagorik ez genuen espero, trago bat hartu zigarrotxo bat gero, gaurkoan denok parrandaren bezero. Erdi bromatan, erdi zerixo, esan gendu, intentako, hasiko, parte hartzeko intentako iazorek urteten dan badauziozek, eta holan hasi ginen, hiru kantu uste dut aurkeztu biziela, hiru barik sei sortu gendu zen, gero geixa, eta esan gendu, zaitxik ez dugu disko bat. Hori zen lehenengo... Kontua zen maketaleak eta aurkeztuko, grabau eta bialdu behar zen, orduan, Legarreko estudiora iago ginen kasualidade handi batez, eta han hasi ginen grabatzen, eta hortik sortu zen lehenengo diskoko ideia, eta bigarrenean, azkenean zelan Legarreko teknikari izan Walterrekin harremanea oso nahi genduan, pentsau genduan azkenengo urtietan hainbat jaialditarako edo txapelketarako edo prestau izan ditugun kantuak, merezi zebala grabauta lagatzia. Azkenin biherra handi batein dezagun, horrek kantuok sortzeko, letrak sortzeko, eta azkenin jaialdi baten jotozunin askotan bor gelditzen da bakarrik, eta grabaute duzan jaialdizietan bai entzuten die, baina beste batzuk hortxe gelditzen di bakarrik, eta esaten gendu, jake mordua badau esan diskoa grabetako beste, hain eta holan hasi ginen. Beste pertsona batzukin batera hartu dugu parte, Saloa Zenarrosa deitia, Miren Errasti, Agurtzane Mujika, eta gero diskoan parte hartu dugu Iñaki Ortegak, Walterren laguna, eta nire lehendik berakin ibilitzen duan joten da hori, eta bera Eugenio Pebai, Lutxurdi askotan joten dugu baterizie erromenxetan da, eta bera Pebai, eta azkenin lagun hartin induen gauza bat izan da, lehenengo Pebai eta hau Pebai. Eta batzutan ez dakizu nondik etorriko jatzun kantu, ze kantu hartu edo igual entzuten duzu irratixen kantu bat, eta ostras, hau igual soinuakin joteko modukoa da, eta gero bersiño bat itxen duzu, eta ez dakit. Batzutan inspirazioa gehiago egoten da, eta beste batzutan gutxia, baina bueno. Batzutan berez etorte batzu, igual zer dakit, dutxan zauzela, edo lotako zauzela, eta jaikita grabau, eta barriro... Letrak behintzat askotan oian nahuenean, bururatze jataz, eta ez banaiz jaikitzen gainera apuntatzera, urrengo gunean ez nahiz akordatzen. Ez gendun asko pentsau. Ez, gendun postu bada, pendrive bai atagu, bi formatotan atagu, lehengu CD dutza da gendun bakarrik. Baina gengu ikusitxe jente askok nego handik azitxe ez, musiki kotxin entzuten dala, eta hori gaur egunin kotxik ez dauke CD-ik, eta esaten genuen jozela, nengo, baina CD guztiz kentzie be, piskat arriskutzu, bai, ze gure entzule perfil asko nagusitxe bada tartien, eta esatuzu, abixek ingo guz da, bai, holan, eta gero sare sozialen eta, Baitana galdetzen dozko igual, beresto Unipini, Spotify, ez da baina ez gara jarri begiratzen, zein biadan, ez dakit, ez dugu deskartatzen, baina... Zateik ez dut zau itxiko, baina, momentuz... Azkenian, zelan ibili ginen diskoa amaitzeko lanekin hor, zelanin eta hor buru hausta ondixak auki gandu zen, eta egisa zen, danak grabauta zeuan, Walterrena pasau zanerako, danak grabauta genkan, berak esaten zeban astebete bat faltako, astebeteko lana falta jakola. Euen grabaute, zuzen dute bakarrik maketa zinei falta zen, eta hori pasau jakun, da zapustu bai, nik dekoeten penek handixenetakoa da, berak ez ikusi izena, lana amaitxute. Azkenin ez da guri bakarrik, berak, pilo bat instrumento jositxun bertan, eta aparte asko laguntzozkun, edozein gauzatan, nik hori hola marikola nengo nauke, besti. Orduan, gure nire pena handi bat eukiule bisok, berak ez ikusi ezin izatea. Gainera beti izatezan, berak ez doa keda super txulo, eta berak ilusina handi zasekan diskortan. Azkenean, hori laguna zan bai, teknikariz izateaz gain, eta beran ilusio guztia ipintzen zeban hortan, eta pena handi bat. Gaztia zaranean errezago ibiltzen zara, astebururo holan, baina azkenean bakoitza beran lana, eta gero astebururo lan ibiltzean, niretako behintzat oso gogorra da.
Bai. Oso gustora itzen duten gauza bada, disfrutau itzen dut, erromerixetan, baina astebururo izango bazan, Egon pilo bat ikasleaz, urtero kupo dana beteten die, jenti zain gelditzen da sartzeko, gero ja aurrera urteten da benak, hori beste kontu bat izaten da, ez da asko, normalin ez da asko agertzen, baina bueno, ikusten da afizinoi badagoela, ze kalera urteteko preste duten die, eta bueno, ni gustora, baina hori, igual batez be Bizkaialdin ez da en realidade hori aurrera urteten da, ikasle asko ez da goten. Baina bueno, ikasle aldetik bai, osasontzu desde luego bai. Bai, nik asko itxi izan emotetxu klasek, eta bueno, asko itxi izan, beti izan da oso berri trikiti zalia, ni ara joan nitzanean bizitzera harritxuta galitzen nitzan, kotxia pasatzen zian trikitisa tope ipinitxa, eta niretako ibarti joan da harrigarri zan hori, eta hori, gustua moten dut zaletasuna ondisa dakelak ikasle, baina egizela miralik esaten da dena, gaur egun nik uste beste gauza batzukin pasatzen da moduan, azkenian instrumentu bat ikastiak sakrifizio bat eskatzen da, eta hori, eta gaur egungo gizartean ereduakin eta hori, igual, gero segitzia, aurrera jarraitzia kosta bitzen da, geixan. Ez da erreza, azkenien herri handixetan batez be, estraskolar asko dukie, ez dauke denporaik, eta panderu igual ez horren beste, baina soinuek denpora asko eskatzen dau, ez pozu dediketan, ez tozu itxen aurrera, orduan pixka frustranti bada, eta asko torten di pentsetan urtebete orduko kale jiran jongo dira, eta ez da hola. Orduan, bueno, ez da, danak, instrumentu danei eskaini bitzezu denpori argi da, baina, bueno, ez da errezenetako bat egiz izan triketixian kasun. Panderu, bueno, igual urtebetin urten zinki kalera, baina bestian kasun bastain erreza, baina, bueno, jarraitzuko balegin eitzen, a ber.